Hasteko eta behin, merezi du nerabek lehen hezkuntzatik bigarren hezkuntzarako jauzian bizi duten prozesuaz apur bat hausnartzea, ez? Edo prozesu horri arreta berezia eskaintzea. Izan ere, aldaketa handiko etapa da nerabezaroa. Eta euskararen erabilerari dagokionez, hau da, nerabeek euskaraz hitz egitea nahi badugu, gurasoek badute nola lagundu horretan, ez? Naiz eta ikusiko dugun moduan, batzuetan erreferentzialtasuna kontuan hartuta, bigarren maila batera pasatzen garela irudituko zaigun, ez? Trantsizioa ezaugarritze aldera, hezkuntzan, trantsizioa ikasleek etapa, heziketa ziklo edo erakundez aldatzean ematen den prozesua da, edo horri deitzen zaio, eta trantsizio horrek eragin nabarmena du ikasleengan ikaskuntza prozesuan noski, baina bereziki maila afektibo sozialean. Izan ere, lehen hezkuntzatik bigarren hezkuntzarako trantsizioaren kasuan, askotan ikastetxe desberdinen artean egiten da, eta hainbatean zentro berria aldameneko herri batean, edo beste bailara batean kokatzen da, zeinak prozesua are gehiago zailtzen duen. Eta zergatik diogu honakoa, jakin badakigulako, ekosistema bakoitzak berariazko egokitze portaerak zehazten dituela, edo eskatzen dituela. Hau da, baliteke testuinguru batean, edota orain arte ezagutu eta erabili dituzten adaptazio estrategiak balio ez izatea ekosistema berrian eta zabalagoan. Beste modu batera esan da, lagunak egiteko edo horiek mantentzeko, edota helduekin harremantzeko dela eskolako irakasle eta beste edozen langilerekin, horien onespena edo oneritzia jasotzeko, baliteke orain arte erabiliteko edo funtzionatzeko modua balio ez izatea, hortaz baliteke egokitzapen bat egin behar izatea. Finean, aldaketa asko biziko dituzte etapa honetan, eta prozesu psikologiko, sozial eta akademiko konplexuak biziko dituzten nerabeek, ez? Eskola ingurune eta errealitate berrira egokitzeko. Eta bereziki, harreman interpertsonaletan ematen diren aldaketetara, edota euren nortasunaren eta gorputzetan emango diren aldaketetara egokitzeko. Puntu honetan, azpimarratu beharra dago, nerabezaroan harreman sozioafektiboek bere biziko garrantzia dutela, eta nerabeen garapenean zeresan erabakigarria dutela, ez? Besteak beste, euren identitatearen edo nortasunaren eraikuntzan. Zergatik? Garapen fase horretan, munduan bere lekua bilatu nahi dutelako, ez? Nortzuk diren deskubritu nahi dute, eta esan bezala hori guztia hein handi batean adin berekoekin elkar harremanetan deskubritzen dute, ez? Etapa guztietan gertatzen bada ere, etapa honetan bereziki, besteen onarpena bilatu ohi dute. Eta adiskidetasun taldeek testuinguru bat eskaintzen dute horretarako, ez? Zeinean nerabek gizarte rol desberdinak bizi ditzaketen, eta bere identitatearen alderdi desberdinak azter ditzaketen. Hau da, kasu askotan, ez dute argi nolakoak diren, zer gustatzen zaien, zer nahi duten, zertan sinisten dute. Eta lagunekiko interakzioek beren nahiak identifikatzen, eta nolabait mundua subjetiboki, automaten laguntzen diete. Horrekin batera, nerabeen irudiaren eraketan ere eragin handia dute desberdinen arteko harremanek. Hau da, autoirudia garatzen laguntzen die, lagun eta ikaskideengatik jasotzen dituzten iritziak beren autokontzeptuan eta autoestimuan eragin dezakete. Eta horrela kritikak edo ez ikusiak eta bizitzen badituzte,
Zalantzak eta ziurtasunik eza sor diezaieke, noski, baina beraien kidek onartu eta baloratzen baldin badituzte, litekena da bere burua positiboki baloratzea. Litekena ez, ziur aski positiboki baloratuko dute. Eta hain zuzen ere, berau bilatzen dute une oro gaztek. Zentzu horretan, lagunekin egoteko garaia dela esan dezakegu eta guraso bezala hori ulertu ez ezik bultzatzea onuragarria da. Eta hortik hasieran aipatutakoa, ez? Hau da, nolabait bigarren maila batera pasatzen direla gurasoak. Kontuan izan behar dugu, gainera, gure trebetasun sozialak garatzen ditugun etapaz ari garela. Hala nola, komunikazioa, empatia, gatazken ebazpena, lankidetza. Tira, lehen hezkuntzan ere hori guztiak esploratzen dituzte, baina nerabezaroan finkatzen dira, ez? Aipatu estrategiak. Eta honekin esan nahi dut, bada naiz eta hitzaldi honetan nerabezaroan ematen diren aldaketaz aritzen ari naizen, edo bueno, ez? Honetaz aritzen ari baldin bagara, komeni da lehenagotik prestatzen hastea, ez? Beti ere argi edukita lehen hezkuntzan esperimentazio garaia dela, eta nerabezaroan bermatuko dituztela, ez? Behin betiko trebetasunak, ez? Hala nola, emozionak ulertzeko, eta horiei hobeki erantzuteko gaitasuna, mugak ezartzen eta elkarrekin, eta elkarranean aritzen, bueno, horiek besteak beste. Beraz, etapa honetan, eskuratuko dituzten trebetasun sozial horiek, erabakigarriak izango dira aurrerantzean, eta horiek baldintzatuko dute bai nerabezaroan, bai helduarean harreman osasuntsuak garatzeko gaitasuna. Horrela, norberaren identitatearen eraikuntza harremanetan, alegia komunikazioan ardaztu edo ardazten denean, hizkuntza berebiziko garrantzia hartzen du. Hein handi batean, erabiltzen dugun hizkuntza gure identitatea ezaugarritzen du. Eta zentzu horretan, euskararen erabilera eta sendotasuna, esango genuke indartzeak, ahalegina egiteak euskal identitatearen alde egitea da. Noski, beste elementu askok ere eragin dute, hala nola, bertako kultura eta historia ezagutzea, ingurumena ezagutzea, artea, baina argi dagoena da, euren harremanak euskeraz eraikitzen baldin badituzte, aurrerantzean euskararekiko edukiko duten jarrera baikorra izango dela, ez? Besteak beste, euren identitatearen aldagai bihurtuko delako, ez? Eta hor, gurasoek badute zertan lagundu. Hala eta guztiz ere, gazteen ikuspuntutik esan dezakegu, nerabezaroko trantsizioa esperientzia duala dela, ez? Eta honekin esan nahi dut, gazteak antsietatez edo eta beldurrez iritsi badaitezke etapa honetara, optimismoz eta erronka moduan ere hartu dezake etapa berria, eta orain arte apur bat larritasunez aritu banaiz ere, prebenitzeko besterik ez da izan, ez? Izan ere, gehiengoak pozik heltzen dio etapari, hau da, oro har ilusioz bizi dute etapa. Besteak beste, autonomagoak, sentitzen hasten dira, eta ia dena da berria, ez? Haientzat horregatik eredu eta miresteko jendea bilatzen dute, ez? Eta zentzu horretan, badugu guraso bezala zer eskaini, ez? Euskararekiko atxikimendua indartzeko, ez? Zertan, referente izan daitezken horiek, euskaldunak eta euskaltzaleak izaten bultzatu dezakete gurasoek, ez? Horiei buruz arituz, horiek balorean jarriz, irratian edo beraiek erabiltzen dituzten plataformetan euskal musika entzuten animatu ditzakegu, eta baditugu ere, ez, gazteen artean arrakasta dutenak, beraz, bueno,
J. Martina edo taldea, edo bueno, beste asko ere aipatu daitezke, edo euren deklarazioak beti euskeraz egiten dituzten, bueno, kirolariak ere baitugu, izan ere, herri kulturako ereduek zeresan handia izan dezakete identitatearen eraikuntzan, eta eredu hauek lehenbailen izatea garrantzitsua da, kontuan hartuta, nerabearen nortasunarako garrantzitsuak diren jokabide, jarrera eta bizimodu batzuk imitatuko dituztela, ez? Eredu horiek jasteko, hitz egiteko, jokatzeko moduan, ez? Are gehiago, etorkizuneko helburuetan ere eragin dezakete. Hortaz, harremanen bidezko norberaren esplorazio prozesuez ari gara, norberaren alderdi desberdinak ezagutzeko aukerez, hau da, euren interesak, grinak, balioak, sinesmenak definitu ezagutzeko garaiez eta ikuspuntu eta esperientzia desberdinekiko esplorazioak haien hipotesiak zalantzan jarri eta identitate indartsuagoa eta kohesionatagoa garatzen lagunduko die. Baina noski, ez dezagun ahaztu nerabe bakoitza bakarra dela, beraz, garrantzitsua da ikuspegiak norberaren beharretara egokitzea. Laburbilduz, nerabezaroan ere euskarara hurbiltzeko edota euskal identitatea eraikitzeko badira esperientzia pertsonal aberasgarriak bizitzeko aukera ematen duten hainbat aldagai. Euskaraz harremantzeko testuinguruak eskaintzea eta izan daiteke helburua eta noski gurasoek euskararekiko duten jarrera ere klabea edo giltzarri izango da, ez? Konfiantza oinarri bat eraikitzea da gakoa eta bidea elkarrekin ari garela egiten ongi transmititzea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.